Kaixo Gabon, pelotazale guzti hori, Zaldibartik, badakizue hemen jokatzen da urtero finazko Olazar txapelketa, 36. ediziora heldu gara eta final aurrekotan gaude. Final aurrekotan, lauterdiko gizonezko txapelketari dagokionez. Txarteletan hor ikusten da, Olazar etorkizuneko pilota txapelketa. Eta esan behar da, baduela horrek arrazoi puzka bat, hain zuzen ere, ez da zer gertatzen da, baina hemen punta xamarrean ibiltzen direnak gehienak profesionaletan bukatzen dutelako. Enrique Agirrebeitia. Bueno, Gabon. Gabon. Hala da bintzat, ez da? Esan daiteke, etorkizunari asko laguntzen diola Olazarren azaltzeak eta urte bukaerako finaloiek jogatzeak. Ba, etorkizuneko gehien be jarteako Euskadi mailan dauzen danen selezio modun ero honentxunak hartzetuleko. Da gero ba, adin batetik berako di, 28 urtetik berako di, da 28 urtetik bera, datozenak debutetako aukere gehien dekenak, edo etorkizun gehien dekenak. Bai, gero asmatzea ez da arraza egia esan. Bueno, gaur eskeneko dizkizuegu bi partida eta biak lauterdi barrukoak izango dira, bi final aurrekoak dira, lehen da biziko partidoan, Irribarria eta Amiano izango dira. Enrique, bueno, beraien gora berak esaten dituzten pilotariak dira, gazte hauek, baina badute, bai partidunek, bai bigarren partiduak, dotoreak ateratzeko motiborik. Dotoreak eta tiolan ez da hain erreza izaten lauterdi barruen da, bai, ze Unai Amiano nintzat udan txapelketa gehiago irabazi dute papel hobi jau. Oin lauterdi barruen Iribarria ondo da bilan ipendentot partidu irikiz izango dela, bat azein bestik irabazilikila. Bai, eta bigarren partidan berriz, hor Apesetxea izango da batetik, horrek gaur egun garantia ematen du, eta bestetik Etxeberria izango da. Eta gu, partidua eskeniko dizuegu, bi pilotariak ondo berotuta daudelako, eta dagoeneko paileak ere zai daudelako ea guk noiz baimena emango hasi ahal izateko. Eki Irribarria, 18 urteko Aramarra da, asko ezagutuko duzue, Iker anaia profesional izan delako. Unai Amiano berriz, hau aurrera Tolosakoa da, bere kluba hori da, baina berau Unai Irungoa da. Enrique, makina bat pelota partido jokatu eta ikusi dituzu. Ezagutzen aldezu Irungo pelotaririk, eskuzaritu den pelotaririk. Bueno, igul zautu ez da, guk hortik etortezen ekiputxek esaten zen dana, ekiputxek. Dana ekiputxek? Ondo. Claro, dana ekiputxek eta baten bat Irungo, igul ez dait. Enez gogoratzen ni ere, eta guri ere tokatu zaigu partido batzuk ikustea geure bizitzan, eta enaiz akordatzen, enaiz zait burura etortzen, eta beste kiroletan Irunek kirolari on asko eman du. Baina, bueno, hemen daukagu behintzat Unai Amiano, eta bera saiatuko da gaur Irribarria mendean hartu eta finalera iristen. Ibar luzea utzi zuen Amianok lehiaketaz kanpo aurrekoan, 22 eta 11 irabazita, eta Irribarriak berriz, Kortazar bostean utzi zuen. Bueno, hemen dugu, berriz ere bi pilotari bikainauen arteko partida, eta beno, esan daiteke ondo ekin diotela partida, behintzat lehen da bizikoratua. Lehenengo tantu ondo sartu dira bizek. Ze kolpe eman dion Irribarriak, Irribarria esalako bolei eta gogotzu ikustu da, sasoi zetor da eta ordu erdi inguruan ina berotzen burten dut ikusiot gogotzu toro da gaur partidu jogatzera. Baiz, ziur dakidana da, Enrique, hemen ikusiko ditugun bi partidu hauetan, detalle asko ikusiko ditugula. Hemen pilotari gazte hauek dagoenako antzematen da nolako pilotariak izango diren. Ez da egoten salto bat, batean batek ikaragarrizko trebezia hartzen du gantxoarekin. Behin edade honetan, eta 18 urte dauzkate bakarri, inguru hortakoak, esan nahi dut. Ja ikusten da nolako pilotariak izango diren. Batzutan
ez da laingo pentsaute egin behiten dabe, eta honek ingo pentsaute gero hortik gora izan ez behite horre honino lani segidu bida. 18 urtaz ondo ibiliaren, etxako itxibier interneti daite gogua segidu bida. Ez da pentsatu bier, batzupentan da enpresak eurre kontratu diotzela, eta eurek sos erdi lakotan da horra apur bat galdu iten di eurek. Da hori ez da... Enrique, profesionalak direnak ere, zaitzen eta saiatzen segitu ezkero asko hobeto. Hau betikoa da. Hemen gora ailegatzea zaila da eta goian egotea ia ezinezkoa. Zake luzea eta erantzuna txapa gaina guztu, baina naiz eta horiek gaiztoak izaten dira, baina bueno, ondo moldatu da. Zake gona izena, Iribarria berak ez du pentsau buen ingo da benik. Jo daute betxaro urtotza eta buena izen da, berak gelditu datzen, ez da laguna jauko. Gero askotan izan dugu, baina eskerrak ateratako Zake horrek, Enrique, esker horma ikutzen duenean, askotan nola egiten duen saltotxoa kanpoa. Berriz ere, oso antzekoa, oraingo honetan denbora gehiago izan du pentsatzeko zer egin behar duen, baina oraingo honetan ere, dotore moldatu da, eta beraz, 3-1 aurretik dugu. Aurrera Tolosakoa. Honek baduk ez motibu jagiteko eskerren Zake egiten da hemen, zauro di bizok eskertizek. Da horretara, eskertizek edo Iribarria bentzat eskerra zogatu egiten da bena. Berriz ere hormara pilota, oraingoan luze erantzun dio, bolea, eraman, oinez moldatu behar. Hor, biak okerkari dira pilotan. Ez da txarra, luze, gurutzatu. Hau ere, tantu, gogorra. Eta, horratzetik bueltan joan behar izan du. Atzetik bueltan joatearakoan, segundu erdi bat galdu du. Iribarria, segundu erdirik ez. Iribarria ondo jau, dejadin jegeldi onda, eta nahi, dejadin orduko alde zingo banin. Ez ba. Hor Iribarriak ez daukan, bere ustez inongo bota du, eta egin duena alde egitera egin du. Bai, Iribarriak ondo jau. Bainik ez dut uste hor. Batzupen dena trabaitza, hori gula da, kotxeaz behun da, aparketan zeite postiei joten mutzazu, anun da, lemnetik, eta zabida da hor behigula bazan da. Baina esaten dugu, zein jarri du poste hori hor? Hori bai. Bueno, 2-3. Eki Iribarriaren Zakea. Ez da txarra, eraman ala ere, keinu egin, Ormabikoa jotzeko keinu egin, baina pilota barrura. Hortxe, Iribarriak uste dut, aurkariaren eskuma topatu nahi duela. Bai, horra apur bat, aurretik entrego dut, urrungo pelota zuena. Lehenenguna apur bat saldu, eta gero urrunguna ezina. Egira hor. Hankata etorri zagota. Egira, hortxe, erdi txosta egin dio pilotak eta... Eskerra eskun baldutze, hobetuk idu, eskumi eskun da, eta ez da jarri bida modun. 4-2. Eskuinez berriz ere, Irungoa. Ormabiak ailegatu, eraman dana beraren zatu, hor tanto bukatu behar du, Iribarriak hanka bizkorra ditu, eta hortxe bai. Hortxe bukatuko du, bai era dotorean gainera. Oso ondo jogatut unai amian, zabalera Iribarriak harrapo dut justuen, bai ezin kendu, eta gero atza urrungo pelotazu harrapo gure, eta rekorridu gehiago. Benetan dotorea izan da, hau botatakoa izan da. Oso ondo hilet, hor atzera jota hori garrapau. Hor, meritorik handiena nire ustez, Enrique, da nola joan den pilotaren bila. Azken, erremate horren bila. Hor bazeukan egoterik eta gero beste dozer gauza egin, baina
aurkariari denborarik ez emateko, hor aurrera egin behar da. Bai. Eta alaxe egin du. 5-2. Orain arteko tanturik ederrena hau izan da, baina aurrekoak ere gauza politiak eskaini dizkigute. Ea, partidako 8. tantoan nolakoa den. Sakea erdi-erdira eskuinez erraz erantzun dio. Hori ere gainean da, bere burua saldu du, eta Gero Ormabiz da, engaino injagapura, eta handian Ormabiz da junda eta bestik atzera. okerra aurretik zetorren. Bai. Aurretik zetorren. Aurretik, Bere burua saldu du. Gero ez dakit pixkat presaka bezala ari dira. Bai, nervioso, bai, jo nino ez da, ondo jarrit ez da pelotan, apur bat presak antzin bile dabiz. Dependentot, tanto batzuk egiten, apur bat kantzaute nervioso, apur bat domi ditu nien, hobeto ingo da hola nio. Bai, hor aukera guztia eman dio. Nahi zuena egiteko aukera guztia. 3-5. Sakea, Aramarrak. Zabalera luze, eskuinaren bila amorratuta da behin. Amianoren eskuinaren bila. Hor Damiano, Ormabikoa berriz ere, dotorea. Justu izan da, Bai. Baina gainean izan da. Eta Eurreako tantuen irribarreak ez da ondo jarri entrega duitza, eta behin entrega euskal lotu erdibarru norra, hor, ez da ondo jarri entrega dut, hor entrega dutzen nien bestik Ormabizek preso hartutuk eduzuluen. Bai, pixkat 10 zentimetro gorago izan balitz ere. Tanto, bestek ezin zuen etorri. 6-3. Damiano bolea barrura. Orain ezkerraren bila, Irribarreak zabaldu. Gorputzera zartu zaio, baina nola baitatera du, eta txapara. Txapa jo du, bai. Bai, ondo bota onda, baina, txapara. Intentzioa bai, intentzio ona zen, baina gainean jarri behar da pilota. Hori bastan da, arriskeu tantu jeko, bai, arriskeu ondo urten ezkero ondo, ondo urtetan espadau, beste indako tantu, Bai, begira hemen, Ondo bota dau, Bai, postura oso ondo, pixkat korputzatik urrutiratu gelditu zaio, urrutiratu egin zaio pilota, baina ideia ezen txarra. Ideia ezen txarra. Eskumera eta ibilia hiela bera. 7-3. Horra horren iken dien jugadak inbidabe, erotan ametu, Bai. ero galdu. Ostantzien erdi galdute galtzat. Eskuinez ederki moldatzen da Amiano. Bai. Ez dauka postura naturala, baina ederki moldatzen da. Begira orain. Gure aurreko kamaralaria dagoen tokira bidali du pilota. Igertzen da, nabari da, kosta egiten zaiola, baina orain arte behintzat nahiko ondo moldatzen ari da, hauxe, galdutakoa, eta Ez dugu, ekarri barruz peloti, ez dut zagarri. gorputzarekin ez dio lagundu. Ez dut lagundu, zabaleruz behir onda peloti joda benin. Bai, egia da. 9-7. Oin hartin irribarria da behinek eta gehiago egiten, Apur bat irribarria bera tomi eta ez da bera gelditze besti haineketan gauzak aldetulik ez. Emoten noin beda bitu. Barrura eramaterik ez, eta oraingoan ere bi horma jotzeko keinua egin diolako. Ibiltzen frontoien irribarria gehiago. Oin, besti gelditzen da sakarremat eta hobeto egiten dut gauza bataz bestiaz, bata besti gainen ibi zein hobeto urra jungo dan, ikusiko da. Bai, baina hemen beldurra handia dio Amianok irribarriaren Ormabikoari. Hausakea da, gora. 6-7. Hau izan alda lehen da biziko hausakez? Bain baten bai. Zake ederra izan da. Eta niri ere iruditzen zait, Enrique,
zuk aipatu duzun hori, Irribarria partidan sartzen nahi dela. Bai, Nolabait temple hartu du, neurri hartu dio partidari eta iruditzen zait bere onera etorrita dagoela. Antzeko sake hau ere. Saki, Hau sakea da. Saki. Da, eta norabide egokia eta postura egokia du, eta eman egiten dio pilotari. Ez dugu eskuen ondo sartu Amianok eta emon da etorretan saki. Bilarraian sakez eta hirugarrena nahi. Rengoen esker hor maikututa. Ederki erantzun dio Amianok, baztertu gainera. Zaso txarri, undan pelotik goten. Boti jenisteko berandu, baina jarri izkero, atzerain badiltzu pare bat irua poitzu, zekuitxik itorretat ezagen asko korri duka pelotiek. Behin jarritxo ondat da, sartu inguruen, daleku txarrin. Dedanen, Amianoren meritu ere bada, antzematen da horixe egin nahi zuela. Bai, gora bota dut. Goian jarri eta bazterrera, altzan dena baztertzera. 8-7. Ezkerror maikututa kendu nahi ziona idea, baina ez du lortu. Gainean da, hori ere bai, orain, hori utzi. Irribarria goto moten nahi peloti, velozidade abida duela gehiago. Bai. Da apur bat omi eta ez da partidu frontoien erditzen bera jarten txartu hartu bidu. Bai, beti bezala Enrique hemen sekretotako bat hori da lauterdian, ez da? Zeinek hartzen duen hor. Bai. Hiru kuadro erdi hortan, erdialdean. Erdialdi eta besti badabile apatera eta bestera kilometru gehien, atzen nien. Berdinketa, 8. Hormabikoa igerri egin dio Amianok, baina agintzen ari da orain garbi Irribarria. Ederra du ba. Gurutzatu, eutxi Amianok. Hor da berriz ere, hanketara jokatu nahi. Pelota luze. Berriz ere zabalera. Eta orain, eskura. Hau gogorra da, Enrique. Ingo tantu duna. Ingo tantoan. Gorein egin jebegatu bidabe. Barruan. Bai, ez zuen aparte. Kontrakantxako arrastoa, baina barruan izan da garbi. Da besti jarri bata, Ez? Ina mintantu ine bata besti jarri. Ero bestik eskatu dezena begire edo. Hori pastan da eginoz. Deskantzu bestik... Orentxe. Orentxe eskatu du... Bueno, eskatu ez du egin. Hartu egin du. Amianok... Motibuaz, Bai. Hor pilotaka da asko izan dira eta bizi-bizi jokatutakoak. Enrique, lehena ahaztu egin zait komentatzea. Lauterdiko txapelketa hau, binakakoa, baina lauterdiaren barruan emakumeak ere bai. Ez, ontsa hirugarren urti da. Hirugarren urti emakumeak sartituna. Hiru, ala laugarrena? Laugarrena igual. Eta, ze ikusten ari zarete? Bueno, besteleko bat dutan moduen, emakumea lagundu bizak lagun, sartu bida txapelketan da sartu. Eta maila? Maila, euren maila txarra ez duke. Mutilen velozidadi eta peloti desberdinaz jokatzen da. Da, klaro, hor abiadure begitxia, ingerra begitxia, jo begitxia hau. Baina, atoz gaztiek, hemen konparazio baten, hemen da bestelako gautan jokatzen dugu baina. Zabaleta, datornaztin jokatzen da benak, 14 urte degoz.
dabil, garaik, Bai. aldaik horren kontra, eta klaro, garaik egota bat urte dekoz, da aldaik eta horrek egota 3-4, dor aldaun dize dago, zemat eta Bai, urte batzuk. gazti eduek hobi datoz. Bueno, seinale hona da hori. Gaminden kontra jokatuko du. Bai. Etorren astean. Bizek neska gaztiek, tei batak 15 da 16 urte edo, zertak eza. Oine gorputza ona deketa ondo jokatzen da, bai, klaro. Lehen dira bizenak ina konparatute, lehen gugo eta urte ditan dauz da. Normala da, bidea egin behar da. Baina txapelketa honek esaldu etorkizuneko txapelketa izena. Etorkizuna hor dago. Bai, da ota batetik berako die, neskapea. Bai. Ota batetik berako. Bueno, gero komentatuko dugu ere, Binakako txapelketa ere jokatzen ari delako. Olazar lehiaketa honen barru. 10-8. Irribarriak baztertu nahi baino era bat lortu ez. Herri efektuari. Horrez. Ez dio igerri eta nik uste dut. Joan beharreko pelota zela gutxienez. Bai, joan beharreko zen, bai, apur bat nekatute leku asko zain jubier, da Irribarria bera ikustu soltia eta hobeto pelotan, Bai. Eta nik ez dakit lehen geldialdia eskatu du Amianok, baina ez dakitera bat errekuperatu den, geldialdi hortan. Gero tanto aberak egin du, baina arnaz ez duka, usten dut, eta agian izango du. Betekada txikiren bat eta pasatuko du, baina... Haitik izan du nilen behan, Amianok udue oso nahi, hemen eleuterdi barru nahi pinena belako batzuk kritika egin nuen. Horrek neusizetan behan honen eta iku dala, eta ez dakiz zer da ezagutzen da. Igiz be jokatu handa ezagan txapelik eta da urten be Zaldiberren txapeletaren leuterdi barrun badeko denpori jokatzeko. Da hor ikusten da, eta udan egize da txapelketak hainbat irabaz zitula, bai Binaka. Bai Binaka eta leuterdi barru ez da, igula. Bi mundu. Bi mundu. Bai. Ez dut ulertu, Enrique, eta ez nuke nahi gelditu ulertu gabe. Zein izan da kritika? Zergetik izan da kritika? Pelotari, Egina delako? Egina delako eta gozen jokatzeko maili, dekola, eta klaro. Igez beste bat azeukina nolako izan diskusinu gara zuek eta birrite jokatu da bizek aldu zen. Hau igez txapelketan jokatu dute ez daite semifinala galdua. Haitik, hainbeste behorrek ez toztan kritikegu, Ez beste norbait, bai. Beste batzuk, Iaz gogoratu. Txapelketak eman zuena, baina bitartean oraingoan oso tantu polita lortu du. Bere 11. Unai Amianok. Eta iaz Zubizarreta eta Aristegi izan ziren finalean. Bai, finalistak, ez da, Zubizarretak ala Aristegi irabazizan, Zubizarretak irabazikotzan. Final aurrekotan ez da? Bai. Zubizarreta hain zuzen ere... Ero Aristegi Zubizarretak Irribarria irabazitala ustot. Baina, klaro, batzuk, klaro, tanen esan abezilik egin. Segu bat iten bazauz? Beste bat. Segu ikustu zuen, bizu, ototxo egin, xartotxo egin, ekibuko zaidu. Erabakiak hartzen dituenak, beti izaten du arrisku hori. Nik klaruneko, none badako zola kontra ez juleterdi barruen promesetan. Eurten hemen txapeletarren, datorn urtien Binaka etateko aukeri badekola. Mabikoa, edarki gurutzatutakoa. Irribarriak eraman, Amiano, barrura, esmatu. Eskura eman dio pelota, halako ederra zuen da, eta orain kanpora. Agian hortzi dabile Irribarria esmatu ezinik, Pilota asko. Kolokau gitzi, hormatik bueltan edo pasetan espotza, haide goeto sartzen da Amiano. Iruditzen zait azken urte hauetan, bai profesionaletan, bai afizionatu mailan ere, hanketan pilota jartzea asko, pilotari asko joaten dira pilota aurkariari hanketan jartzera. Ondo dago, jokaldi bikaina da,
baina ez baduzu asmatzen, eta aurrelariak hartzen badizu pilota, hor denborarik ez da izaten gero erreakzioa izateko. Bueno, hanketara bino hori izin da, pasetara jo, bai azartu, ez. Ez que no, beti peloti atzara joten junarren, nobera gudan lekutik ez da joten. Da horre pelota batzutan paso du, zabaletik jota, eskerreko urmi jota handi bultan, orduan ezin zen du amian, aide sartu, orduan birriten ero paso du. Baina bastartu garik erditik atzara joz gero bestiek aide hartzotzata. Benda jenti hartu. Hemen dira pilota zaleak test urte hemen ikusten ditugunak Olazar txapelketa honetan. Makina bat partida ikusitakoak dira hauetariko asko. Hori ikusten da, partidu bizen bitartin sartzau da. Lehengo partidu baten zer bat, 10 minutu. Bai. Da ikusten die, pelota dezek eta pelota dezek begi dauzena zelako aldin jaben, irula 10 urtien. Bai. Gaur ez, gaur ez da dekau igez binakako finala. Da, datu kuriosu zudekoz. Lautik iru debutu dut. Bai, egia da. Lehen urteko finalean, Murua eta Eskusa izan ziren, De La Fuente eta Aldaberen kontra. Bai. Eta, okerrez banaiz, Eskusa, De La Fuente eta Aldabe. Promez dago txapelketan dauz, Murua baina afezina dudan, urten zein finala jokatzen dute, finala jokatzen dukeri badeko, baina, favoritu igez De La Fuente Aldabe zeien, baina, Muruak eta Eskusak irebazitzen. Bai, alaxe da bai. Eta bera, Murua ez beste irurak, hor ari dira promesio txapelketan, eta gainera, bueno, maila honean. Maila, bai, promesa mailan ondo. Bai, eta azkenengo 2 urtetakoak ikusteko bagenitu, gora egin dutenak asko dira, Asko. Morga Etxeberria, esate baterako, Mata ere bai. Mata Morga Etxeberria oin urte bi. Bai. Seinale hona da, hemen punta-puntan ibiltzea. Eta, beste berdinketa bat, 12. Partidu ona ikustiz tala erraza bai, partidu ona ikusten guz. Bai. Antaguna eta tantu guna bai, batzu bai, normala, zain final baten da nervioso eta... Bai, utzi gabeko partidarik ez da izaten. Ozein mailatan. Hemen maila ganera, eskuz profesional helengo maila ikusten. Afezina dutan promesak ikusten gauz. Bai. Haitik hemen hanketara jogatzeipe minen dizu egiten dago. Zori, botela estarrerien hartzen profesionaletan da errez ikusten da, bai afezina dutan da inerrez ez da ikusten. Hori ez da, erremintan da bai, eskuz afezina dutan da botela estarrerien hartzen eta bai batzuk egiten di bai egitzi. Profesionaletan ere denek ez, Ez da... Baina, eta aurretik dugu Irribarria. Nere kontuak ondo baldima daude, lehen da biziko aldia izango da, aurretik izan dena. 13 eta 12. Zakea luze, barruan izan da justu, eta gero, erantzun nahi, eta alderazun ezin. Hobeto jarten pelota da, hobeto jarten da, eta soltia da bilde zeria. Amian beste ventaja bat hartu zaide, eta berak iztotza zen eukerak aprobetxetaz hobeto, eta hortik juten da, baina... Irribarria ibiltzen beho beto, eta pelotia velozia imoten gaisa. Eta zake arrestuan ere bai, asko zobeto. Ara, orain, Olentzero noparia, garai txarrean ze iruditzen zait, Amiano zalantzan sartzen hasita zegoela. Bueno, onino partidu luzea. Bai. Luzea, izango ez da ba. Baina, 14 eta 12 zakea zeuk aurretik bi, zeuk zake zegin da, baina, bueno, orain zakea berak du eta ez litzateke arraroa izango, zake bueltan joango balitzarre matera ere, Gora, joan beharrik ez du izan. Normala, amian osot duten normala, zake errematera jutia. Beren joku bizi data. Bueno, 14.
okerra handia egin du Irribarriak sakea labur aterata. Ni ez da ondo horreztau, Bai. Eta orain, orain botera. Barrura ondo, ea orain. Labur xamar, idea ona, baina labur xamar. Amiano. Irribarria Barrura bere burua saldu du. Elkarri ezin gaina hartu, eta azkenean, ez dakit leku batean falta izan den edo bitan izan den. Baina tantoa urdin. 15 eta 14. Bikentzak usta izaten. Bati falta bada biharren ez da. Esan nahi nuen, ez dakit dela. Ez ote duen jora. Ea, ikusten dugun hemen. Hor, iruditzen zait, horko txuri hortan jo duela, gero esan drogari ezetz hortan ere jo du. Beraz, 15 eta 14. Eta iruditzen zait, punturik interesgarrienean dagoela partida horrentxe. Hemen biru tantoren aldea orain... Oin hemendik horrela fiziku balio dago, Bai. Eta honek bai balio du, Enrique. Honek bai balio duela. Horrepa bai. Ai, ama. Baina fiziku, lehena binoz komento dutzut eta, guri botileru batek ezatozkuna, ez dala haineketan askoiti, zarretzen soluzio utxeten. Oba dala, noberak bezu ninjerreuki, besti ibili daitela. Bai. Partidun azkenera, haineketan ibili dana berak antzetan dela gehiago. Naiz de fizikotik hobeton. Bai, pilota mugitzeko ere sasoia behar da, Peloti mugitzen da bena hobeto. Hemen hori, estan da gaur mugidu hobeto. Ederra. Irribarriak egiten dau, baina haineketak egin egiten dau, eta beti, juntzako, 17. Gaitik esaten genuena, konturatu orduko, aitaren batean, 3 tanto egin dizkio, besteak zaketi falta bat egin du. Eta segidan 3, zenba pilotaka da jota ba? Pelota gitxi jota. Dozena erdi bat pilota jota. Eta orain, 3 tanturen aldea, zama izan daiteke. Hori barruan, ezkerrez jarri da Amiano Ormabikoa, ez da txarra, eraman, aurrera egingo du. Txango eginda jodu, baina eraman hori ere, Ormabikoa, hori ere eraman, aukera du, horra aurrera egin behar zuen. Tantoa lortu du, baina... Bueno, nien ere iritzia ematen dut, Enrique. Hor aurkaria zeukan lurrean. Baina aurrera junde azartago egin bierezeten eta onan txartoztozak duten. Ez. Bai, baina gero berriz ere zabalera jotzea eta hori luzimendu handia da. Baina hor ondo, nahiko ondo moztu du, ez berak nahi zuen bezala, baina begira hemen hori ere eraman, hor Ormabikoa postura zail horretan, eta hemen denbora eman dio, eta gainera... Aidere jutuko denbora hona du. Bai, eta gero... Bizeta ondo. Begira, hemen barrua erabat berea da, hemen, ikusiko dugu. Horren begira, barru dena berea da. Hemen, jodu du. Tanto oso politia izan da. Eta begira non zegoen aurkaria, eta berriz ere zabalera bota dio. Buelta asko ino da Irribarria. Bai. Horretantu faturi izan da. Ondo ikustu dut Irribarria. Irribarria ondo jokatzen. Bai, partida jokatzen ari da. Bai, emoten pelotia, bakotxa joku desberdinedeko. Bai. Bakotxa bere kartzak jokatzen ari da. Bakotxa daki ze arma dituen da horretan ari da. Amianok ez du nahi partidua luzatzerik. Fiziku gero besti haineketan badabila fiziku azkenien igulen bera fallau. Lan asko egin da hona kantzau. Erren efektuari eraman, berriz ere barrura, eta horrengoan. Akurtu bai, baina eramaterik ez. Beraz,
15-18. 15-18, eta orain arte, markagailuan ere alde oso nabarmenak. Ez, 7 eta 2 izan da aurretik Amiano, baina gainontzean ez da lau tantu baino gehiagoko alderik izan, 14 eta 18 eta 14 horretan, eta orain 15-garrena Irribarriak lortu berri duen hori. Irribarria. Ondo lezu dio, Amianok. Indartxu, eraman, edarra du da. Garrize bertara. Horrengoan ezker hor maikututa. Irribarriak eraman, Amiano. Erne. Eta luze. Hor eman egiten dio, Irribarriak. Ondo. Baiz, pilotak bote txiki xamarra egin dio eta hor butil luze horrek asko. Baina, makurtu da, doblu da. Bai. Ondo, motza. Da efektu ez da abiadura hunditzen. Bai, oso ondo. Pelota desberdine dira. Bai, era bat desberdine. Neiz de tantu egin berdin ibili. Era bat. Batak emun gehiago eta da bestiek gelditzen aprobetxau, sakerreztu eta bai, gainera bolei ez da mini itxotza eta bakotxa bere arlu egiten da min. Bai. Amiano da tida batean. Guk puntileroa zaten genion. Hola, tantoa bukatzeko zera gogo berezi hori izaten duen pilotaria. Baina hemen oraindik asko dago ikusteko. 16 eta 18. Pausakea da. 17 eta 18. Amaieria, a ver, zeineke fiziko eta zeineko eta untetan da aldi dugu, Oin, motibuek Amiano duguz, eta aguntetakuek. Bai, baina horrek ez du esan nahi. Horrek ez du esan nahi hongo danik. Motibuak izango ditu, baina hori ikusi egin behar da. Oiza. Gero badago pilotari klase bat ere, mentalki, burutik, gogorrak direnak eta sufrimentu etortzen denean, bestera batea egiten dutenak, eta ikusiko dugu. Momentuz behintzat, berdinketaren bila zakea, eta hortxe ba. 18ko berdinketa. 18 igualez, lauterdi barrune buruz jokatzako daitu tantuk ikusteko oso zaila da. Bai. Oso partidu ona. Buskatu egiten direlako partida. Ba. Lauterdi barru nolan peloteu eta 18 igualez da ikun tantu gina. Bai. Oso partida polita ikusten ari gara, gogoratu Olazar txapelketaren 36. edizioaren final aurrekoak direla. Gaur eskiniko dizitugun bi partidak. Benda bizi ikustu ezagun, zer gertatzen den hauen artekoan. Orain aurrera egin du, Irribarriak. Bai, mona, Bai. Man egiten dio, bai. Orain gurutzatu. Berriz ere, txapapera. Berriz ere aukera duela esateran nindoan, baina nik horreman, pentso, efektu gaz ezartu balotza, baina, klaro, egin bida, azuloa behin jau, txapapera egin jau, da horretan da kakua. Ondo ametu, eroz ametu. Begira, gainera duen posturarekin. Bai, efektu iz, bota dugan, degadi bota duzulora. Dejadi, erokortada moruen efektu gaza, gaztau daiten bera eta azpida. Horma bizi jota beha azpide jogalau, ibili beltatu. Merezi eta 18. Hau sakea da, ondo, oso ondo Irribarria. Da gora. Kendu, haide hartzeko aukera. Irribarria, oraingoan gainean. Arruan, labur xamar, ezker gantxoa. Eta
Erditzen gara. Ez usten harrapatu du. Bai, ez usten harrapatu. Pilota ez da atera Amianok uste zuen bezala. Eta dagoeneko, gogoan ditudanak hiru behintzat bai, Amianok pilota ikutu ez duena. Eta lehen da bizikoan gogoratu naiz, zer esan zuen zerak. Antzola, da Askoiterra. Antzola. Antzola, pelota jona, Pelota primerakoa, nik asko estimatzen dudan pertsona. Tarek esan zen, nik ez dagoan golpea hundirik eta baino inoiz ez nuen laga pilota ikutu gabe. Ikututa aspira bai askotan, askotan. Baina ikutu gabe, igerri ez, esaten zion. Igerri ari behin gotzezan tantu. Bai, baina beak ez zuen esaten. Beste norbaitek esaten zuen. Nere falloa beste norbaitek esango ditu. Hori bai. Bueno. Hemen ditzen igualez. A ver. Zei jozu noin, arnazi hartu eta berzenreko pudetan da nobeto. Irazola eta kompainia ere hor dira. Bai. Partidari begira. Bueno, denak dira garrantzitsuak, baina hauek garrantzitsuenetakoak dira. Bai. Gero jenti bastante ondo, Bai, ondo. Ostegun gabe baten behatzit jertiztan izetoko, lehena esatez modun astegun urezu zen. Bai. Oixo itxuri hor segidu bida. Bai, eta hemen urrutikoak ez direnak, Zaldibarkoak, Oberrizkoak edo inguru hontakoak, haze plan politia ez da. Pilotalekua, epelepela dago, giro bikaina, zarrara ez dut uste, gareztia izango denik. Ez, 3 euro. Da, abonu dekenak txapelketa justizia gota bost. Eta 5 euro, oraintxe. Eta luze egin. Oin luze egin. Igerri egin dio. Erriberriak esalik, berak erregala utzala apurua partidua. Ba, izaketik egindako falta ura. Gero txapagaineko ura aspira bota duena. Harin naiz, azieneko tanto egin duzte. Orain luze egin jarretakoa. Hor, baztertu egin zaio. Eta atera nahi izan du frontizera pilota nola edo ala. Eta luze egin du. 29. Zakea... Tanto. Barruan izan alda? Barruan izango zen, epaileak ez dute ezer adirazi eta hala izango zen, baina... Pasa, ez da, ezer esan da. Pasa izango zen. Ero, tanta ordu... Ez, tanto eman dute. Hogeta bat. Tanto eman dute, eta beraz, azken hause falta. Amian hori, urte bukaerako finalean izateko. San Silvestre egunean, jokatuko da finala. Ormabikoa, erraziritxiko da Irribarria, Ormabikoa oso ondo. Oso ondo. Hoi joketa bat. Ez da Irribarrian dako partidu txarto, tanto bizaki noberak eta tanto biti ez da beste puntuko bezia. Partidu atzeneko tanto arnazi ideko. Bai, eta ikusi da sakea ondo xamarrateratzen duenean, min egiten diola Amian hori. Beraz, hor badu aukera. Ea. 21. Irribarria atera du txostaren bila, eraman ondo Amianok, Irribarria indartxu hanketara. Horre, beste aukera polit badu, Ormabikoa, barruan eta tanto. Ila bizi bota du, bota bida moruen, tanto ero falta. Bai, baina indarra emanez, burpila emanez. Burpileta. Bai, ondo, oso ondo. Oso Ormabiko. Por todas esaten dana. Bai. Ez que holakun, eitzten muzu frontoin erdezen entrega dibesti indako galdu zu partidu. Hor arrezgeun, bida, arrezgeun ondo urtetan badau, txarto burtotza. Bai. Inaben da jadiek eta danak ondoztatzu. Baina, Enrique orain ere botatzen duenak, aukera ondiak izango ditu. Bai. Nekea... Da, señali konfiantzi dukuna. Oino, lehen falta inaben sakiak akordu nuku dugu, Horrengoan barruan. Erra. Ondo. Ondo. Irribarriak barrura, hor da Amianok efektu eman nahi zion, ez du lortu, eta luze, Aramakoak,
Eman dio, ea orain. Eskerrantxoa, eraman Amianok, dana aukera du Irribarriak. Arruan da pelota berriz ere. Amiano, barruti barrura. Eutxi Irribarriak. Ez da ederra. Ormabikoa, ez da kanpora. Kanpora. Justo. Horixe da, justu. Azken tanto itoa izan da. Biak ere leherre egin da, eta azkenengo pilotaka da hori. Suerte txarraz, suerte nun da. Jugada, pero bi ondo urten, ez urten, urtsa onda. Bai. Bakutsak joko desberdine, baina aldamen hain aurrera. Bueno, jakin behar dugu, zer dioten gure garaileak. Utziko diogu pixka eta arnaza bere honera ekartzen. Izan ere azkenengo tantoetan tentsioa batetik eta esfortzua bestetik. Bai, esfortzu benetako gira, Bai, benetako partida izan da, bai. Ordutelaren bat, bagota bitxogota bat, leterdi barruen partiduna. Hobi gitxi ikusten dira. Bueno, nahi, zorionak. Partida oso gogorra eta estua izan da. Luze antzekoa eta batipat fizikoki oso exigentea. Bai, fizikoki eta mentalki egia esan partida guztia hor mantentzeko oso zai izan dara, baina, bueno, bin arten pixkat urbildu gaita bana, eta azkenen, Karo Cruz izateana, bane aldetokatu bat, eta gaur pozik etxea. Bai, hor egon dira momento batzuek berak aldetxoa zuela zaketi falta egin du, gero zu 21 batera joan zara, eta ematen zuen, hortxe bukatuko du, zake bueltan, baina honen kontra beti jokatu behar dazko. Bai, partida oso gara izan da eta emozio handikoa, bino gero barrutigan nigaintzat, esfrutatuet partida politia zarako, bino gero jokun eta naiz bate guztu heli, eta bin arten eak sake falta, jo nik errestu asko gora eta bera, eta bin arten opari asko bino, bueno, azkenen segin finala da, eta txapelketa ontako gaina, importante ere bai. Badarki, orain Gabonetan da pixka zaitu egin behar, baina, San Silvestre egunean, urteko azken egunean, eta orain aurkaria ezagutu behar. Ezagutzen dituzu bi hauek, Apesetxea eta Etxeberria? Bai, soran ezagutzen ditutela, bai. Ez du importa zeinek, hobenak iraziko eta horre kontra joatu berko du. Badarki, zorionak eta ondo pasa, gero arte eskerrik asko. Bueno, eta hau etxekain zuzen ere, irabazlearen hitzak, eta gogoratu orain, tartetxo bat hartuko dugula, eta tarte horretan, okerrez banaiz, iazko finalaren, binakako finalaren irudiak ikusi ahal izango dituzue, goza ezazue, prestatu dizuegun bideoarekin, eta gero gogoratu. Amianoren aurkaria ezagutzeko, aurrez aurre izango direla Beñat Apesetxea Goizuetakoa, eta Oian Etxeberria, hau berriz, Oiartzuarra. Beraz, oraitxe arte. Sakearen zain. Doa aurrelari nafarra. Eskuzak ondo. Aldabe. Aztertu. Aire sartzeko aukera kendu dio. Eskuzak De La Fuenteri. Murua. Horretutik sartu da. Atzelari laguntzeagatik. Pilotaka da ona jodu Joseba Aldabek. De La Fuente. Zabalduko zegoen Murua, baina asko zehaztu errematea eta eraman ahal izan du. Eskuza. Muruak lagundu nahi dio.
Asko atzeratzen ari baita. Asko gozatzen Aldabe. Ona. Federatzetik Eskubizaren eskuza. Garapuente gutxi. Jo behar Muruak pilota hori biltzeko. Orain sartu egingo da, Zuloa bazegoen eta zainen ondo aprobetxatu duen. Garapuentek doitu ez duen ezkerraide hori, zoragarria tanto. Bai, tantu Serizio jokatut eta tantu ona jokatut eta gero ondo ametu. Atzela Serizio, nipe dut gaurko partiduek eragin ontitxe dekola behi hor atzetik ondan prozo. Oraingoa utzi egin du De La Fuentek, Aldabe, ez dio kendu Muruari, oraingoan ez du asmatu. Bigarrenean, araz egin duen De La Fuentek, tantoa bere alde akarri, eta eraman eskuzak. Aerko. De La Fuente. Tanto egin ezin da dabiltza urdinak aspaldian. Haze bolea eskuzak. Jetxi pilota Alduntzinek. Eta atzera orain Muruak. Baina horiek emon bulta tantu dugu. Eskatu Aldabek. Eskuza. Murua. Atzelari lagunduz. Ondo orain Sotamanoz. Joera aldatuz. Oraingoan txokoan egin du. Eta Eskuzarentzat pelota ona utzi. Bote handia egingo dio hemen Aldaberi. Eraman. Igantzikoak. Eskuza, atze pelotaka da, errebote ingurura joango da, zazpigarren kuadrotik atzera bote egin eta gero. Oso ona, oso ona. Atze bikotea osatzen ari diren. Bai. Batek errebotean pelota jarri eta besteak nola bukatu duen. Bize disfrutetan, Eskuza ez dut oin hartien joten ondo ikusi, egingo tantu joitu pelota zobi, esateko moduren, hemen bada mate dizela. Hala ere, zuk lehen aipatu duzuna azpimarratzekoa da, alegia atzetik ez duela pelotarik entregatzen altura eman, bi besoekin erraz ateratzen du pilota, eta horregatik nik uste Aldabe ez dela orain gehiegi jotzen ari, geisten eta ari da ikusten duelako minik ez dela Eskuza. Lanean segin nahi dute, De La Fuentek eta Aldabek. Neurketaren norabidea aldatzeko asmoz. Eskuzak erantzun, De La Fuenteren sakeari, ona gantxoa, eraman Muruak, deja da, ezin Eskuzak. Ondo ingo du. Denbora askatu dute gorriek, eta esertzera etorriko dira. Eta hasieran Aldabeen pilotaka da ona jotzen ikusita, eta ez ote du eskuan pelotaren bat sartute zengo edo aspaldi ez du gozatu, Larrei topera ibili lehenengotan da gero kantzau. Da sortu leke besti da esku iguela takso zarrepika duero. Lehenengo bolaren antzekoa. Egiteko asmoarekin ekingo dio sakeari De La Fuentek. Lehen seitanto egin betituzte jarraian. Erantzun aparta ezkerrez, De La Fuenteren sakeari Eskuzak. Eskubizarain, jasoan hasteko modukoa zen, ez du gozatu. Aldabe. De La Fuente gantxo luzea. Barruan egingo dugu potea Muruarenak. Eskuza, aurrean geldituko zaio Aingeruri, buruz gain pasa nahi, ezkerrez bolean, ekatuta dago Eskuza bera ere, Eskuza eta pelota nila da. Bestela atzera pauso pare bat emango zituen orain. Bueno, beste pare bat hiru bat antu golik bat partidu zartuko dizatik da. Eta Olazar pilotarekoa 2022ko finalak ikusteko. Zake luzea atera du. Eskuzari utzi Muruak. Pelotaka da bikaina. Bai.
Aurrean geldituko zaie Urkorriei beste bat Eskuzak. Aldabe. Hirugarrena jarraian Claudiokoak. Hiru pilotaka da jo dituen. Eraman. Murua. Egin tartera jetxi. De la Fuente eraman. Eskuza. Hore ondo bideratutako pilotaka da atze aldera. Gantxoa Muruak, De la Fuente, barruan da, eta orain urdinen txanda izan liteke. Eskuza. Murua. Hortxe du Anderrek. Erdian gelditu zaio Gantxoa. Eskuza, bera bukatuko aldu, ez, labur gelditu zaio. Beti bera ari dira agintzen tanto honetan, hau gaiztoa da Aldaberentzat, eraman, defensaran handia egiten ari da. Muruaren pelota, eraman De la Fuentek, berriz ere lehengo tokira, bukatu da. Bigarren aldiz jarraian Ander Muruak irabazi du Zaldibarko torneoa. Iaz Morga Etxebarriarekin aurten debuta egingo duen beste atzelari batekin, Arkaitz Eskuzarekin. Da oso lan ona inge, eta berabe pozik.
Gabon berriro ere pilotazaleok, Zaldibartik, Olazar txapelketaren 36. edizioa, bigarren final aurrekoa lauterdiaren barruan, eta oraindik daukagu gusto goxo hori aurretik Irribarriak eta eskaini diguten Amianoren eta Amianok, markatu, eskaini diguten partiduak utzitakoa, oso partida polita eta ederra izan da, eta nahiko genuke, bigarren final aurreko ere halako txea izatea. Horretarako, hor dira Beñat Apesetxea eta Oian Etxeberria. Apesetxeak final laurdenetan Lizeaga hartu zuen mendean, 22 eta 13, eta Oian Etxeberriak Egiguren 22 eta 14. Beñat Apesetxea Juantxoren semea da, Moreona taldekoa, Goizuetarra, eta Oian Etxeberria berriz, Oiarpekoa, beraz, Oiartzuarra eta aurretik ere beste bi partida irabazita dago, bai Diaz de Gereñoren aurka eta baita Rekalderen aurka ere, beraz, hau du laugarrengo partida txapelketa honetan, eta ikuslen artean aritu naiz, hor pixkat galdetzen pilotariei buruz, eta asko daude harrituta Oian Etxeberria egiten ari den, txapelketa horretan egiten ari den jokoarekin. Oso ona, lehenengo partidua eskasa iba. Bai, gero bigarrena eta hirugarrena eta oso ona. Lehen da biziko izan zen Diaz de Gereñoren kontrakoa. Bai, ja ize galdu. Eta nahi gola, sakau ez, peloti imun bez bolea batzu josituen, beste gizebez. Esan zan, zetan etorre zan da, zoztan, izku minjoako lastea hartien da, goiparik etorri, bai, redikulu kristo nahi gana. Gero, handik horreko kristo partidu gutxo. Da, hain be, zenuk, kinelia, hiroi... Berrogei gorrik, hiroi urdin jau. Ni neutzatein bestez, bai, ni neutzate berro eta marrin da, bai, Ba, niri iruditzen zait, Beñat Apesetxea egindako pilotaria dela. Bai. Eta honi irabaztea final aurreko batean. No poiso, ez adut, zutzak kinelak urten da. Bai, eta hemen aditu asko dago, dudari gabe. Ara, azte bolea jo duen oraingoan. Gotibolea, bai. Jota gazta. Goiti bera, bai. Abea duri mototza, hola joten da, da bolei, Bai, gure mutil indartsua da, Ni askotan gerritik berako indarra edo itxurarekin. Hor, hanka horietan indarra onbia dago, Hanketan ez esku bitorrin du, bai. Bai. Bueno, beraz, hemen bildu diren pilotazalde asko, erdiak baino gehiago. Bai, urdinen alde da. Urdinen alde, baina, zaten dizuet, Apesetxeari irabazteko asko egin beharko. Horreman dio, barrura efektu eta guzti, Apesetxeak ere barrura. Horbabikoa, eta orain, aukera, hau da, geromen hau. Hola, ebili behar dute partidu guztian, edo Apesetxeak horrek egin behar da eraman ezin. Ez duzet tantu inaben, Hirugarren tantu ez, lau tantu inaben. Holan ez da partidu zua metuko. Ez detuzte. Ez zileika egitu. Enrique, politia izan da, baina bi kuadro barruan jo dituzte dozen ardi bat pilotaka da, hor ezin erabakita, hori bai. Jakingo nuke gustora, Enrique, gustatuko litze jakitea, zenba pilotaka da jo dituzten eta ze denboran. Ze hor, danak segiden izan dira. Horrek kontetako inorrezteko duk eta... Ez, nire kuriosidadeak izaten dira, ez? Ez hain bizkor jokatu dute. Bueno. Azeri ona honepe, Bai, oso ona. Azera oso ona. Eta gainera, nolako pilotariak diren jakinda, uste dut, gozatu bat hartuta aterako garela gaur hemendik. Olazar, pilota lekutik. Hone pentsetot, barreza
Neus, ziurro ino, urdina baikoaz daula, da gortzea azpeaz. Osea, enpresapez ikusten nongo dira partidua jotu beti segurua. Bueno, enpresako arduradunek. Bai. Gero eta pilotari gazteagoari begiratzen diote. Eta hau, eskaparate ona da. Lehen esan dizuegun bezala, hemendik pasatakoen zerrendan profesionaletan aritutako asko dago. Beste eztabaida bat izango litzateke Enrique mai bueltan jarreta hitz egiteko ea merezi duen profesionaletara pasatzea. Hori beste eztabaida bat da, gurasoek beti baietz esaten dute, baina ez dakit nik orain egoera zein den, eta hori beste garai baterako utziko dugu. Bai, horrek eusuzko dauz buelta emotoko. Da, sarriten gurasu ikusten ez da. Bai, hori da. Baina, bueno, nahi bere semeak edo alabak profesionalak izatea. Ez da horreztu, eta ez da osaki jotzon da horreztu ez da. Apesetxea, Arrura, Eskuinez, emanen dio Eskuinez ere. Gainean da, eta ederki, efektoa, indarra eta norabidea. Zalantza handirik gabe bota du. Apezetxeak besua zemototza, injergeza, behonok eskubiturra ze. Emototza. Horregaitik hartu du pilota horrek efektua, ez? Eskumuturra. Ba, eskumuturra ez. Eurreko orman bebera injet, eskerreko orman bebera. 3-2. Aurretik dugu, Oiartzuarra. Lehen aipatu dugu, Irungo pilotaririk ez genuela horrela buruan, baina Oiartzuarra pai, Imaz bera jogatzen da, ez nagola ezaltzan, zera Oiartzuarra ere. Horiek, zuen adinekoak izango ziren, ba ez? Bai, ez nagola eta zera sasoitu. 3-2. Ormabikoa oso ondo jotakoa, heldu eginda, orain zer? Orain korrika egin behar, baina eraman. Errez altzau da. Bai. Eskubiturra, txak. Zutani joan baginen. Zabalera. Orain gainean, ez da ederra, baina eraman. Hauri gogorra, Oso gogorra. Eti bolea, ederra. Hoixe da pilota gaztatzea. Falta ederra bai besti indako gorrezen. Falta eman aldute. Txapi, jodutxuri, falta eman dut eta. Ara. Egarra pelota zuga, guztu. Bai. Txapa jo duela adierazi du epaileak eta zalantzarik ez dut, baina merezi du berriz ere ikusteak. Bai, askotxo bajatu da, bera. Bai. Epaileari begiratu dio gero, baina gero gehiago izaten da hori amorruagatik, Ez zalantza daukazulako. Arduria, ikusi ditago eroseto ikusi. Epaileak ez zeukan beste lanik, Beste lanik ez beti izta ikusten da. Eta hau erne egoten da, Erne. Iruna, basado tanto inoin beha. Ezin jaga, amaitu, Bai. holan ezin jaga, amaitu partidu. Bai, baina ondo defentsan ondo jokatu dutelako. Batzutan ezin da emaitu, ez da kasulako indarrik edo habilidaderik. Baina kasu honetan, ondo jokatu dutela. Ondo jokatu dutela, pelota asko harrapute gane da, Bai. Eskubiturraz Etxegarriak, txak, galtzau. Apesetxea, tera du, Etxeberriak, errazeraman, ara, puntara, efektu alrebeskoa behar zuen pelota horrek. Hor da, Etxeberria, hor ematen dio. Hor ematen dio, profesional askok baino gehiago. Hoxe, profesional asko pino gehiago. Honen bolea ikustekoa da. Neako hortata horraz sartzo baten Tapia segundu.
Tapia segundo. Aurrelari zer zan, segundo? Ala, Fernando zan atzelaria primero, ezta? primero. Eta beste Juan Ramon, no ez altzan? Bai, ape hola oso bolio kitxoan. Bai. Baina honek nada ikustekoa eta entzutekoa. Bai, jota. Orman berakkai egin jese abiaduran urtetan daben. Handik onna estopen da holan eskumiaz bolea bengotxa terceru eta bai, honek honek emonitutza, Bai, ematen dio, bai. Horreztu bat txikirik. Ez, horrez dago zalantzarik. 4-3. Eramandu apesetxeak. Zakea, ederra. 5-3. Ota, erein pelotik. Pelota partida hasi aurretik Etxeberriaren alde idea hori jarri dutenak, bakizu hemen apostu txikia izaten da, asmatu behar da erdian zenbat izango den partida eta gero bukaeran. Aipatu du Enrique, Juancho, 10-6 bere alde bezala ikusten dute partida. Eta ikusi ditugun 8 tantoak ikusita, izan behar da, bazekitela zerbait. Bai. Bueno, 3 partidu ikusi ez da. Behartzo horraren zakea. Eraman. Barruan efektu eta guzti. Ai, ez dakit ba. Luzegi. 6-3. Ederki antzeman dio Etxeberriak. Nola egondan. Ea pelotak zer egiten duen, eta gero ikusi duenean Luzegi zijoala ba. Zegarna berarentzat, eta hor Beñat eta Juancho apesetxea profesional izandakoa eta orain semeari lagundu behar. Alduen neurrian behintzat. Hortxe dituzue, aita semeak. Aite Juancho hainbat partidu jogatik dudamen. Historia linungo hori, leuterdi barrunda segurua finalean bat jogatuko lehenengo samarrin ero bastante. Bai, hasiera samarrean, ez? 36 edizio, ez dakit, Hasiera bino, gero. Bai? Hemen, abesetxea badago, 2005an. Hoxe. Gonzalezen kontra. Bai. Ez, abesetxea, oine gerenti dana. 2005an. Bai, aurretik izango zen. Bai. Pentsanik, Bueno, banaka gogontu zuen edo, binaka edo? Banaka. Da gero binaka urte baten behentot. Bai, baina hemen bakarrik, makina bat lekutan bai, jogatutako hau. Ba, hemen izenak ikaragarria daude, Pazeta, Lejardi, Telleria hau. Bermiokua, 2 urtetan irabazi zuen Koka, Urreta Bizkaia, Barbirito, Berraondo, Otaegi, Azpitiarra, hau Etxaniz, hau Eskuitiarra. Txafe, Elorreta, Castellanos bakatu, Bengotxa 6garrena, Rategi 2garrena, Mendizabal, haze kuadrilla. 6-3. Barrura apesetxeak efektu eman dio, baina ez dio minik egin aurkariari, eta gero Horma bizek efektu az bai, ez da ondo harrapa. Derrigorri nabila bestetxea, besti erreza dabil. De erosua jokatzen da. Bai, honino partidu luzi da, buruz buelta handizek hartzen joa. Bai. Hortxe. Ondo, idea ona izen da. Bai, eta postura ere, egokia. Efektu gaz horma bizek, bai, txapa gana ez da guzion da. Beraz, orain arteko, tanto alderik, haundiena bana izan dira, bina, iruna, eta orain, 4 errezkan eginda, 7 eta 3 aurretik da, Oiartzungo pilotaria. Ederra. Harrapatu egin bida. Igerri lehen da bizi, harrapatu gero. Makurtu, etzunde dela zabalera zelako efektua sartutzen. Bai.
Eta pilota oso bizi atera da, Bai, hor, dena egin du ondo apesetxeak. Ez, dejadatxoa etzen txarra. Eta begira, nola amaitu duen, ze polita. Zabaldu, ondo kruzute peloti, apesetxeak. Ez da, Bai. itxi frontoin erdizen bestik harrapetako modu. Ez. 4-7. Kostaren bila, ez du lortu apesetxeak orain ezker gantxo ona, bere aukera bikaina, ederra, kanpora! Postura oso egoki iruditu zeitor tanto bukatzeko. Bai, claro, ize zabaleko horrez janakak egitute hortik zaile da holan tantu iti, Iparraldeko González ematen zuen. Bai. Aretxen postura, baina... Eta begira, ez da bai idea txarra, baina... Bazeuzkan 2 metro edo... Bai, ize kantxa erdi duki, nik Bai. dut zabalago. Bai, nik alaxe pentsatu dut zuzenean, baina bazeukan bai... Baina, duki da. kanpora joan zaio ba. 8-4, berriz ere, lautanturen aldea. Tanto lehanti inoin beha, txarto amaitu gaia. Aldeun dizuk dutatu, kola jugada bat azea, tanto ina amaitu, ero galdu. Bai. Hori ez da galdutakoa, nire ustez. Begira, ez efektu mandion. Eskerra, ez efektu munda. Ara, gainean. Nahiko zalantzazko izan da, hori ere, hori ez. Hori gehitxo izan da. Hori... Ni besti, pentsatu, txapanik... Bai, gainera hartzen ote duen, ez da? Bai, han ondia juzak eta ez da bezer, zer esan da ez da bezer sentidu zuri. Bai, hor koskaren bajo balu bezala pilota pixka gora egin du. Ea. Ez dakit ba, Guztuen, Ez dakit. Eskerra, tanto azkenean urdin izan, gorri izan den, eta ez da baidak hor bukatuko dira, baina... Ez dakit ba. Bost eta 8. Goizuetako umore ona elkarteko, pilota elkarteko Beñat apesetxeak du. Sakea egiteko aukera. Txapa, bai, honek ez dagoa zalantzarik. Ondo abizu bedorrekta. Hori gure herrian esaten den bezala gau ez ere falta. Argirik ere falta. Bueno, 6-8. Eta apetitxea bat egin da. Peloti, neska. Sei eta 8. Denbora hartuta. Beñat. Atera du, luze. Hanketara. Apesetxea orain, aukera. Etxeberriak. Tara jodu, ez da ederra. Eta hor, dejada zabalera egin duenean, Etxeberriak beste dejada batekin erantzun dio apesetxeak, eta nire ustez hor terrenoa galdu egin du. Hor lekua galdu egin. Bai, apur bat entrega humorun pelotia, urran itxitzata. Bai, klaro, sosarra, eskure monezkero, haidego ondo joten dugu bestiek, eskure hartuzko hor apur bat atzarapa ez da nazit, zuzen joa lau bestiek haide mongotzan kristo. Bai, baina gero begira zepan dion hemen, Bai. Nola ibili den pilota gero, Hor, justu heldu da, eta ez da aitzakiari jarri beharrik, baina gero aurkarek eman diona. Horren bitzan itekotan, kruzaut ezker gormi joaren jandik atzera. Gero orokorrean Enrique pelota oso betik darabelte, oso pelota betik. Bai, oso betik. Bederatzi eta 6.
Ez da ederra eraman du ea orain. Gergantxoa nola antzeman dion. Naparrak. Ara. Aukera garbia zuen ba. Bai, aukera garbia be, Ez du ondo jokatu. Etxeberriak, baina gero aukera izan du. Eta pelota dena egin zezaken. Dena, nahi zuen Ba. guztia ze aurkaria bera baino aurrerago zeukan. Ez zion kolpea ikusiko. Aurretik joitxun pelota zuk zelako abiaduria eta zelako veloziadia joitxun, da gero perak. Begira hemen. Hor, aukera zeukan, ia nahi zuen egiteko. Baina pilota azkarri biltzen da. Bai, peloti azkarra Hemen, bella. hemen kanpotik guk aulki ederra botan eserita, pilotaldekoan egiten duen epeltasunean dena ikusten dugu, baina gero hor barruan beste kontu batzuk izaten dira. Zazpi eta bederatzi. Eunde berrogei euruen, zarre dago kinilean egurben. Jo ez da ginako. Zenbat? Eunde berrogei, hane bingen da. Ez txarrak. Oi, gora bai, gora! 10 eta 7, hor nik uste erabat baztertu zaiola pilota. Bai. Eta berak frontizen jarren nahi zuen besterik gabe. Pelota zaila izan da. Kendin gura idi eta gora jodo, bai. Bai. Begira nola egin duen gaina pilotak, Botea egin, eta gero berriz ere barrura egin du. Eta gero, barruan, mantendu nahi pilota berdearen barruan, baina gora joan zaio. 10 eta 7. Ezkerrez erantzun dio apesetxeak, orain hor ematen dio mutil honek. Horro bai. Hor. Eta orain, eraman, apesetxea. Ederra! Oh, ze tantu polita, ze tantu ederra ikusi dugun. Bai, zabalin zelako peloti harrapot, eta txapan justo altzal, deja egin bertan. Oh, ze tantu polita. Sortzi jamar. Lehenko partidu hona izan dala, hau Bai. Kasik iruditzen zait, hemen velozidade pixka gehiago. Bai, joko gehiago etaten da, Bai. horreto joka dut morun. Horrelakoak ez dira egunero ikusten, Egira. Gainera, oso nabarmena da, bere postura ikusita horixe egin nahi zuela. Bai, etorri mi da, Bai, etorri da, gero jarri egin behar da. Bai. Horixe, Oso ondo biak. Hor lehen Enrique gaipatu duen hori. Gauza bat da pilota garbia galtzea, horren min ematen du, baina oraingoan nik uste bere buruari kritika gutxi egin diezaiokela Etxeberriak. Bai, ez da, pilota... Jugadi ondo itza, Bai. amaitu dugu da diazta. Zakea luze, eta erantzunik ez. Beraz, berriro ere, tantu bakar baten aldea, 9 eta 10. Zakea naparrak, eta gauzak ez du. Da luze, ondo nio. Bai, bide erdira ailegatu gabe daude eta oraindik. Apesetxea. Berdinketa nahi du. Sakea berea da eta beraz aukera. Eta barrura egin dio, alare sake hona da. Gainean, Ormabikoa kanpora. Ormabikoa kanpora eta esan daiteke ba ondo jo duela pilota, Bai, gaia injertzu tedako gotxotik, da gero injertzu, da Bai, holan handik eurretik holan jozeskoro kanpora. Bai, baina begira, ez dio besteko altura eman, Ez, Bai, pixkat. Bai. Bai, bazeukan metro bat bero jotze, o metro erdi bat bero jotzeik, baina... Metro erdi bero jugalo du etanto. Bai, beren da. eta pelotak normalan hor behera egin behar zuen. Baina... Ez du pena hundirik hartu, Etxeberriak. 11 eta 9, ja ordu erdi partidu, Bai, eta etenik gabe, Bai. Apesetxea.
Huts. Honek ez dauka beste izenik. Ez, hori izan da. Ezkerrez ondo jarri da. Zeukan etzuen ematen inungo arazorik izan behar zuen pilota hori barruti barrura jartzeko edo beste edo zer gauzetarako. Baina gaizki jo du. Hor. Besterik gabe. Nik uste dut atz puntakin jo duela. Edo bintzat, bai, era arraroan. Edo atzeko partida zigur jota urten eskutik. Bere buruarekin. Zerre orain. Zakea luze. Erantzuna gainean. Puntan utzi, ez da irlitxiko. Ez, bigarren. Bigarrenin. Eta ze patxada erakusten ari den Etxeberria, Patxada. Ematen du entrenamientoan da bilela. Baina pelotari abiadura eman da eta egiten du jokaldia oso erraz. Bai, apetzetxea esperantzatxua zetorko zan bide, berak pentseta izin da minau, gauzak zaila ipintzen da biz. Begira, hor, begiratu, aurkaria nun dagoen, bota, nondi datorren begiratu gero, eta oso nabarmena da, pilotak bigarren botea egina zuela. Bai, bigarren bote izin da. Peñatek. Bai, deja txapa kontra da, bida modun. Bai, eta gainera pixka-pixkat eman da. Bai. Deja da bizkorra. Hauxe duzue? Hau da, etorkizunekua, esateko modukua, lehenengo maila bajuenin ipini genduen, da goraino aleo da. Baina gorriak ikusita, Bai, gorriak ikuste, joku hartuta, lehen da biziko partidu jogatu ban ikusi, gero gorko partidu ikusi. Bai, alde ikaragarria. Bai, baina gero Errekalderen kontra eta Egiguneren kontra ere ondo jogatu zuen. Bai, Errekalderen kontra eta Egigunen kontra, bai. Lehen guken dute bestik ondo jogatik. Bueno, lehena aztu behar. Aztu lehenena. Lehen aztu indiet. Estela, arei bueltak ibiltzea. Alperri da. Oraingoa balio du, eta oraingo honetan 13 eta 9 aurretik da bera. Gaztena besta izengoz, 16 urtaz urtein ikudu txapeldun badau, Zubizarra eta improfesionaletan da bilinak 16 urtaz urtean. Da nahiek 17 da, bueno, honepa 17 ez da etxanit askoikikuek... Bai, ura oso gazte. Oso gazte urtean, haize 16 jota idin, bebe betik azit edan egin bazitzen, jota egurrin. Abeste joko bat. Ze postura zeukan, Alboti nola jotzen zuen pilota, azpi nola jotzen zuen pilota. Da, aide sartu beziz, Jose, joko desberdin. Ez. Dana botera, jota zelan mosto zulora. Eta espezialista hundiak izan dira, Nagoren nola jogatzen zuen. Hori ba. Ez? Albotikan postera hola, eskubuturrarekin. Zelan aldatu dana jokua? Era bat. Aurrelarien jokoa era bat aldatu da, atzelariena ere bai, baina arek zirrista beste inor baino beto egiten zuen, Bai, azue azpiti, alde bat. Bai, gero gertatu zitzaion, binaka jokatzeko eta ez zeukala besteko maila. Maila oso politxa zeukan, baina ez da bestekoa, baina lauterdian edo zein disgusto galanta emateko mutila zen ura. Parrillero aritzen da orain, hortan ere ona. Ai, ama, ez da derra. Atzera. Parrillero zahar da izan ero? Beraiek daukate, aizpurutxon, jatetxea, bai, eta han aritzen da ura. Akortan az desteit zeintzuk ekarri ben, Bergara biharna, orduan eskulari izango, zan intendenteuen, da, grau, figuri eta lauterdi horren etxako lagustetan da juzan da jentiek, que no te gusta eta zera da. Etxako guztau dana botera ite balak. Espektakulo nahi zuen, nahiko espektakulo ematen zuen arek. Da zuen debutau egin estopentan, enpresetan debutau banik ez. Ez dut uste.
Ba, emitxe zaban Bergarak, etxako lagustetan da zaban debuto. Salbak. Bai, Salvador Bergarak. 15 eta 9. Orain arteko alderik handiena eta tanto. Bote lasterren eramatean nahiko lan izan du. Oiarpeko pilotariak, Oiartzuarrak eta gero bizi ibili delako esku-eskura etorri zaio pilota Naparrari, Goizuetakoari eta berarentzat 10. Bueno, oino partidu arrundau, Bai. Oino sake batero bi, erremate batero bi ez partidun dauz. Oin etxako ikusten Etxebarriai be sintomaike kantzatu duen Ez. ikotologik, Galdera bat, Enrique, final aurreko pilotak eta hauek etxe berekoak aldira? Bai. Zarata, agian eure kaskoa gatik edo izango da, Zarata bikaineko pilotak, Hau berria izan daiteke? Bueno, berritxu, bai, berrik bat ez da. Ez, baina esan nahi dut, partida honetan jogatu gabekoa, atera Bai, gabekoa. zelege. Zaurra duza, binaka jogatu eta purba bajatu dinin hemen ipinitza. Bai, ez dut uste inork pilotariek, kexurik azalduko dutenik ez lehenko partidoko pilotekin, ez hauekin, pilota nahikoa badago. Bueno, pelota ez ketxu giteni normala ikustu. Beti batak gure batak ero besti bizitza guer, eta eskatzea, beha, ipintia. Noberak ikuski ezkero pelota kontrola bizela, pelota ezek galdetuzkero, pelota ezati beti dugu hori. Zeroi, batak ezak gure eta besti egitzea, eta... Baina hemen pilotariak ez du pilotak hartzen, Ez. Jarri egin behar dira. Ez, Baina, jarten tentzioa bai, baina azmatu ez. esango dut pelota ezek ikasu ginezkero, apurba maria bilikela. Nobera ikusi da pelota kondoa da bisek eta ikusten da nien apur bate peloti bajatu inala urruko partiduko aldatu. Partiduan eta aldatzen dira, Bineka alan dabe, bi sarriken. Bine pelotak tamainu txuku gerrebotera bai sartuko ez sartuko eta partidua amaitu orduko ikusten hau da, hundok, urruko partidu egitara. Bai, galdu egiten dute. Duten garrazia, galdu egiten dute. Ja lehen etzan hola nezeten, lehen apurra bigundu, eta gero segu kendu jogatzeko. Doine segu jutak nien, ja ez da jogatuko bizeten. Bai, botea bakarrik omen dago, ez da? Atzerakorrik egin beharra pesetxeak. Handik eman. Ederra, eraman. Bizi daude oraindik hauek. Baina, horranketan jarri dio eta... Bai, hori bote lasterrein da hon nino nahiko delan. Hori ja, bentantu inja. Erraza ematen du, ez da? Bai. Ba, ez da, erraza, 16 eta 11, eta begira errepikaturik, ezken tanto hor efektoa eman dio, baina pilota ez da ezkerrormara llegatu, hor min egiten du ezkerrorma ikutzen baldin badu, orduan bera egiten du pilotak, eta baina mutil honen meritua ere bada, meritua. Bai, emon itxotza eta emotin eurka, emotin kontra. Enrique, eta orain partida puntu interesgarrian dago, bai, 16 eta 11 ez da alde erabakigarria, baina aurrengo tantoak urdina baldin badira, gauzak oso zaila jarriko zaizkio. Irribarriak inamen ingo lauzaki falta, Bai. da gero bestiek hartute bat sartute zera, handan partidua beren mailara. Olea, zemanda beti bezala. Atropella bilen dago. Bai, abiadura handia ematen dio, bai. Bai, abiadura hando baldia. Bai, eta gero ikusi gainera, pilota horrek frontizean jo duenean zer egin duen, ezkerra hormaran, nola hartu duen, hori eman diolako da. Eta
lehen da bizi uste dut, pentsatu duela eskuinez hartuko zuela, gero ezkerrez, eta gero ezin frontizean jarri. Hamazazpi eta hamaika. Gogoratu, urte bukaerako finalean, lauterdiaren barruan, Unai Amiano izango dela, aurkaria behar du finalerako, eta 22 gertuago dauka. Ara, bai, hor koskaren bajo du, ez? Koska edo restauratan efetu monda, hori eugik Bai, esarrik bai. joan. Restauran efetu emon apur bat, Bai. eta gero frontizin bera. Ea. Depende, Oso. efetu montzala apur bat. Bai, Bai. oso urruti gelditu da, Bueno. Bueno, 12 eta 17. Bostanturen aldea, bostanturen faltan. Bai, ja, bastante ventaja da. Abesetxea. Eta du ezker horma gehitxo ikututa, baina ala ere tanto. Eta utsa hauek, Sarritzen nekin, bai. bai, nekienak edo, ez dakit, no? Edo Nekatuta konzentrazio. ez da ikusten, na? Ez, nekatuta ez da ikusten. Ez da ikusten. Baina- Pilota ez dakit, edo Bai, konzentrazio falta edo Falta, pilota hori horrentzat da, izan daiteken. Onen eta ikuio. Bai, hori oso pelota erraza da mutil honentzat. Baina, ez du eraman da. Eta hala beharko du. 13 eta 17. Hau antzekoa, orain oso ondo eraman du, luze, botea laukuadro territik aparte ez. Bolea, baina gozatu gabekoa. Eta ba, ez dakit Enrique. Lehengun galdu du tantu erdi, joinguen beste erdizea. Bai. Eta arazoa da, Goizuetako pilotariarentzat, azken tantoetan Etxeberriak ikaragarriak egin gabe tantoak lortu dituela. Bai. Eta oraintxe partida gogortu behar denean, ba, horrako pariak handia direlako. Begira, hor ere, No. Berroi minutu. Bai. Daroi ez Bai. buruz deskantzu gitziaz da. Bai. Normala nekia biti, Bai. Baina, gara itxarrean egindako utxa izan da hori. Zakea luze. Zazpitik eraman. Boleaz, muturra nola sartu dion oraingoan ere, eutxi nola edo ala. Naparrak. Hor dago Goizuetako efektua nahi zion eman Barroti barrura. Hormabikoa, ederra. Ederto. Dominetan ibili da Etxeberria den ustitzen da apur bat hartu zanien ondo, Hormabizek eta oso ondo amitute tantu. Pilota aldatzeko, dio aitak. Baina, seguruenik lau pilota hauek dagoeneko kantxaren egondakoak izango dira. Igul bat gaur urten bako usileik, baina. Zego apurtxua, aprobetxetako igul zakien da. Malau eta 18, lehen bost tanturen faltan, bost tanturen aldea, orain lau tanturen faltan, lau tanturen aldea. Ez du asmatu zakean, Goizuetakoak. Eta orain errematean ere ez, Errenatin ere ez. zakea gaskarra izan da, erantzuna ere ez da izan, apartekoa. Ez, erantzun. Eskura eman dio, eta hain pilota erraza ematen zuena, beti esan behar dugu, ematen zuela. Ba espada. Gero hanka sartu dugula esan ez diezaguten. Baina oso garbi ikusten da hori pilota garbi atera zaio. Hau Berak zulu neuki dut, ez da bazartu. Goin izan ezkero joten ez da, bat ez da hausetan aide sartzen da hori, horre badaki hori jen. Gaur itxi iztotza egin bestiek.
abiadurien kulpaz. Emon itxotza, eta nobera pino gehiago emon eskero bestiek, Bai, lantxarrak. bai, beti lantxarra. Hauzakea da orain. Eraman. Eta, Berape, dejadi Parisua. txokora, baina, ez da hilo. Kostan bizak apurata ameitzi partidua, oraintxe dauka partida. Kostan bizak ameitzi Bai, partidua. usten badio apesetxeari hurbiltzen, gaizki behar du. Lehenengo erdizen palize hunditxe hartu dabe, eta bine ota bize urrin. Bizon dako, Bai, ikusi da. Azkenengo bitantoi begiratu. Eta ikusten da, biak izan dira, aukera onak zituztenak biek galdu dituzte. Amabos eta meretzi. Apesetxeak sakeari etekin atera nahi. Atera du Luzegi. Luzegi izan da bai. Arrastoren atzean egin du botea. Pilota horrek. Pentsa saiatzen ari da. Pilota luze atera eta gero errematea probestu, baina barruan sartu behar da, eskuadroaren barruan. Hor, denbora emaniz bere buruari erantzuna Etxeberriak, zabaldu. Berriz ere agintari da Gipuzkoarra. Zabaletik zabalera. Ederki. Bukaera ederra eman dio. Bai, baina ni berriz ere zera hortan nabil, aurreko pilotak da erabaki du tantoa. Hor dauka zerbait berezia Mutilonek. Gero ondo bukatu du eta bukatu egin behar da eta ez da erraza. Baina hemen. Esku bilur hona eta emon. Bai. Horren sekretu gordo. Bai. Eta gainera iruditzen zait, tantoa gogortzen denean edo nekea etortzen denean ere, hor ere eman egiten diola. Bai, hor da. 35. Uneko irugea, kinelia. Bai, gero asmatu egin behar da zen baden, Ez da bakarrik, hemen ez du balio bakarrik urdin edo gorri, Hemen gauza gehiago daude. Bai, esan gero eta uneko irugeiak emotzara partidua berena itxuria. Zakea, Luzegi. Bigarren aukera. Laburragoa beharko du orain honetan. 35. Zake ona. Eraman apesetxeak, Etxeberria. Gurutzatu. Ezkerrez eutxi Naparrak. Eman dio oraingoan ere. Eta ondo defentsan, Ederra. Zer egin dion. Da tanto. Hain garbi ematen zuen tantoa urdin izango zela. Jamaitute dolakuna. Heldu eta zabaldu, ondoko zabaldu, ondo kruzo peloti, Bai, abiadura emanez. Eta meritu handiko tantoa izan dugu. Batipat kontutan hartu behar da, dagoeneko 36 tanto jokatu dituztela. Eta begira hor, bere burua lurrera bota, eta hor behetik. Nola? Ze abiadura mozan berape, Bai. Hori egitea oso zaila da. Tantu oso ona ikusi dien oso onak. Bai, nik uste dut gaur ikusleak oso pozei daudela. Edo egoteko motiboa dituztela bintzat. Bai. Bai, aurreko partidan, Irribarria eta Amianok jokatu duten partidan, bai, honetan, gauza on asko ikusten ari gara.
Han kasi emozio gehiago ondan, ze tantegu, da atzenien ez du da. Bai, baina agian hau ere horrela joango da, Bai, hau Ikusiko dugu. niño Hemen asko da oraindik amaseitxo gehi, tantu da. sakea eta Amaseituek, Apesetxea. Atera du. Ezkerrez eraman behar. Derrigorrez. Etxeberriak. Honek asko balio du. Ormabikoa kanpora. Ormabikoa kanpora. erdo jota, Bai. Eia, justo Eskuinez. kanpora. Amazazpitxo gehi. Amazazpita hogei. Partidu, niño ez da jun. Gero antolatzaileok beti nahi duzue behin final aurrekotara llegatutakoan gutxienez, ez? Maila hontako partidak ikustea eta emozioa onda dila eta Hombre, frontora etorten dana peso zer merezi du. bai, dena merezi du. Publiku apur bat errespetu merezi du. Bai. Partidu eroselako kontra ezu gezile ezuz, pelota ez. Ez, baina zuen sistema honetan nola hain ondo ez daudenak atzean gelditzen diren, aukera izaten da final aurrekoetan partidu honak ikusteko. Ba, hori beti. Ormabikoa, Oin hauten di sorpresak. Urten honek iozku moruen, da sorpresi posteku da. Holan gitxia dala pentsa dute, beti gara datorrena hori posik egoteku da. hor traba egin dio Etxeberriak Apesetxeari, baina inola ere propio egindakoa ez da izan, eta gainera hori ezin dute epailek berrez jogatzeko zen, pelota jo egin du, Bai, peloti jo egin du. eta horrez dago ez dituzte, ez da baidarik egongo denik, ez dakit. Ez, inok ez du protesto behin, Ez, zer egin behar zuen, ea hor jodu, egia da, pixkat eskuinaldea egin Bai. duela, eta traba egin diola. Traba egin bino ikusten itxiz. Kurusau horretik eta ikusten itxiz. Ai, hor. Gero barkamena eskatu dio, baina hori ez da izan propio egindakoa, nire ustez behintzat. Hogeita bat, eta 17, Etxeberria aurretik, eta aukera partida bukatzeko eta finalean sartzeko eta Amianoren aurka izateko urteko azken egunean, era politiagorik baldago urtea bukatzeko final bat jokatuta baino. Irabazita baldin bada, jakina, eskoz hobeto. Eta oraintxe dauka aukera. Oian Etxeberria. Atera du. Ezkerre zabaldu. Apesetxeak eraman, bolea. Txapapera. Prisa eukideu tanto Bai. iteko. Prestak aritu da. Harin bajatu dago. Bai. Eman nahi zion, anbestekoa. Bai. Eskutatu nahi zuen pelota. Eskutatu eta amaitu partidu. Bai. Aukera ederra zuen ba. Bai. Luzexeago joa zuen ere daukan bolearekin. Baina, begira, ze postura, ze edarki zeugan bukatzeko tanto eta partida, baina Txapara behitu gari peskuen ikusi izkero peloti ze joko motzan ikusi zen da bera doina. Bai. 18 eta 21. Ederra. Eraman ordea, Apesetxeak gainean jarri du. Etxeberriak eutxi tantoari ederra dauka aukera, partida bukatzeko. Ez hanketara, baina ez du asmatu. Berriz ere jo, indartxu, Ormabikoa, kanpora eta amaitu da. 22 eta 18, partida gogorra, polita eta ikusteko asko izan duena eskaini digute bi pilotari hauek, eta azkenean Etxeberriak eta Amianok jokatuko dute aurtengo lau terdiko txapelketa Olazar txapelketaren barruan. Horrek seguru, ezer pasetan espada bintzet, horre jokatuko da finala.
Bueno, gu pentsatuko dugu, ez dela ezer gertatuko, eta berrez ere Bai, bai, pilotari bai, ederra hauek ikusiko ditugula. Ez da esaten, norbaino suertetan da, bizen bitartien oten die beste txapelketa batzuk eta zer batzuk, eta igule Bien. lesionetia. Bai, baina ez dugu hori pentsatuko. Ez, pentsatu ez, behir suertetan dela. Bai, bueno, ez dirudi behintzat eskuetatik eta gaizki bukatu dutenik, eta hori ere bada zer. Hemen dut, Oian nirekin, eta jakina zoriondu egin behar. Oian, bueno, partida honek gauza asko eskaini dizkigu, partida gogorra izan da eta arriskutsua zuretzat bukaera arte. Bai, partio oso gorra ez, hasieratik kisto ritmoa, bainatek kisto ritmoa sartzea pelotai, eta beti priseka ez, baina beti azkar kisto ritmoan eta oso gorra netzeko ez, eta gero bukaera arte ikusiko markaian beti ni aurretikan, gero behatzetikan, hor txibiliga, baina ez oso guztientako parteko. Bai, izan ere Beñati ez badiozu alde handia hartzen, beti gainean dago, mutilo beti gainean dago. Bai, bakigu, Beñatek ze peligroa dunez, klauterdian gaina kisto ritmoa sartzen du esan duten bezala, eta ez du usten ez, lase jokatzen, beti beha doa atakatzen bezala, eta normalin bere kontra zeotentza, beti defenditzen, eta bere kontra hola partipo oso gorra egiten dira ez, eta gero santzun bezala, markadorian, nahiz eta beti aurretik joan, beti hor doa atzetikan hor, eta hor, bintzat, buru lase joki eta eutxi horrei. Txapelketaren ibilbideak izan ditu, alde galantak lehenengo biziteko partidu hartatik gaurko partidura, ez dakit gertatu den, orduan eskua ez zegoen ondo edo burua ez zegoen ondo, ez dakit, baina alde ikaragarria. Ba, esan duten bezala, hasieran txapelketa hasieran presio asko, presio nere buruz sartzen nuen, holako txapelketa batean lehenbizko urtean deitu eta kistu ilusi egiten du ez, baina holako pelotain kontra jogatzia, eta lehenbizko partidotan prisak gazela, nervioso, ezin eretako jartu ikan, baina gero ja konfiantza hartzen gunaz poleki eta gusto. Amianoren kontrako finala ere ez da, erraza izango. Ez ikusi gaur ez partio induen Amianok eta beste partio gor bat, baina bueno, irabaztateko gara eta berze batetzen den. Suerte izan. Eskerrik asko. Bueno, eta garbi esan du, Enrique, honek garbi esan du, eta gainera antzematen zitzaio nera bat benetan ari zela esan duenean, berak ere badakiela gaurko partida gogorra izan dela, baina finala ez dela xamorragoa izango. Lauterdikoaren barruan, final handia gelditu zaigu. Bai, lehen bezperantzi ukio, favorito larrei ez da egon, da pelotara bizeko osko nagatu di finalerako. Nahi penetot partidu irekize finalien behar. Eta agian, horlako maila azkeneko dizkigutenak datorren azteko partidak, ez da? Datorren ostegunean berriz ere. Datorren ostegunien Lauterdiko emakumina lehenengo, da ero binakakua. Emakumina be, nipen entonces bastante gogorra izango dela, da ero binakakun be, favorito moruen Zubizarreta eta Elizegi deuz, ero Lizeaga, bai. bai Aristegit apeztegia oso partido honak itu hemen da holan, ondo daunien, jokun daunien mutil bat, beti egiten dugu euren errespetua. Da, apeztegia asko guztu bat. Untzu urten da mutile da, lehen eskutako minekin beti jokatu ezin eta jokoik hartu barik ondana, bai urten gudatik ona izan dugu, kriston pare. Semifinala oso gogorra ikusten nik horbe. Enrique, eskerrik asko gaur ere, konbita atzeagatik. Bueno, eskerrik asko zoi beta, ez da bat arte. Ergi, eta zuei ere horixe eskerrik asko jarri diguzuen arretagatik, gu gustora aritu gara partida hauek kontatzen, espero dut zuek ere alaxe egongo zinetela hor zuen etxeetan goxo jarri eta pilotari ederra hauei begira. Gusto baduzu badakizue, datorren ostegunean beste zita bat duzue, Olazar txapelketari.